Korridorean aurrera doala kontrako noranzkoan datorren bikote gazte batek agurtu du urrutitik. Emakumeak 35 inguru izango ditu eta ezaguna egiten bazaio ere ez daki. Gehienetan bezala, nondik eta zergatik. Hain lurjota ikusi ditu. Gelditu eginda arazoren bat duten galdetzeko. Orain, 4 egun erditu da eta umeak sudurrean garrantzirik gabeko arazoa zeukala esan zioten. Baina bularra emateko hartu duen batean itotzeko zerien jarri da. Guztiz ubelduta. Emakumea hasi da esaten, baina ezin baitu aurrera. Gizonak jarraitu du. Pediatriako ziun ingresatu dute. Eta kezkatuta daude noski. Koanen atresia bat dela. Atera du kontatzen diotenagatik. Haurrak ez dauka barneko sudur zulorik, eta edoskitzeko ezinbestez. Sudurretik hartu behar du arnasa. Horregatik solatu beharko dizkiote koanak. Lasaitzen ahal egindu da. Oso bakuntza erraza da, eta eskuanean da umea. Nena konponduko da, baina kezkatuta da eta larri gaude. Ulertzen duzu, ezta? Noski ulertzen duela. Emakumeari eskua luzatu eta ahal duen berotasun handienaz estutu dio. Animatu egin behar luke horren bestez. Bere aurrean jarraitu dute mugitu gabe, ordea, eta larrialdi baterako deia jaso duela esan die.